gaur prentsaurreko batean esan dugu gaixo larrien zerrenda berria, joan den urtean plazaratu genuen azkena, eta orduan 7 preso zeuden zerrenda horretan, eta 9 hilabete pasata, ikusten dugu, kartzelak eragin negatiboa izan duela presoenan orokorrean, eta are gehiago gaixotasunetan, eta momentu honetan 15 presoekin gaude lanean, preso gaixo larrien zerrenda horretan. Momentuan badaude 3 preso gaixotasun psikiko larria daukatenak, dela Txus Martin, denok ezagutzen dugun kasua, eta larriena dena momentu honetan, eta gehien arduratzen gaituen kasua ere, eta gero beste bi preso nahaste obsesio konpultsibo bat dutenak, obsesioak eta erritualak etengabe egiten dituztenak, hori da nahaste horren funtsa. Badaude beste preso batzuk kardiopatia larriak daukatenak, bihotzekoak eman zaiela, berriki neki erroren kasua ezagutu genuen, eta duela gutxi ere beste Jose Maria Zentxuriren egoera larritu zen, ikaragarri. Bihotzeko horiek izan da daukate odietan aparatu batzuk eta gartzelan egotea, edozein momentuan ere larriago suerta daiteke, edo uneko larritasun bat eman eta gartzelak ez dago prestatu aurrerako larritasun bati aurre egiteko, orduan kezkatzen gaitu asko ere bihotzekoak daukaten gaixotasun horiek, badaude beste 3 pertsona minbizia daukatenak, eta egia bada ere momentu honetan ez dagoela gaixotasun hori momentu larrienean, bakigu ere minbiziak edozein momentuan metastasi bat izan ditzakela, edo ezinbestekoa dela ere tratamendu egoki bat, dieta bat, egokiak diren hainbat kontu aurrera eramatea eta gartzelan dautearekin ez da lortzen. Badaude batzuk pluripatologia daukatenak, hau da, sintoma pila bat eta gaixotasun pila bat daukatenak, gehien bat artrosi eta reumatikoak dira gaixotasun horiek, eta azkeneko bat oftalmologikoa dena, berez ez du begi batetik ikusten, eta galtzen ari da beste begiaren ikusmena ere, eta gero ere gaixotasun horrek beste sintoma batzuk eragiten du.